Bai, bendu gabiltza Matia, esan dizut. Baki, Luis, baina guandik anu bat joan guatu, kila buzte egun pasatzeko. Hau, probatuko du, baina nik uzat alperrik izango ala, eh? A ber, bai, begira, 2010 urteko aste santuan, logela libraik baldo, kaso esan agroturismon? 2010? Prometaneo? Bai, baki, nahiko behandu ibili gala denboakin, da larri, baino... 2010 kompleto dao. Planak denborakin prefatu bardia. Bai, arrazo jazu. Esto, beira, gauza bat eta bestia eta azkenian, ba, behandutu dintzeigu, baino... 2011? Kompleto. Eta 2020-ko? Goraino, kompleto. Aste santuko erreserba, goizte egiten ditu jendiak. Ez nekatu ez dut ez eraukituko. Abila, Matxia, hartu dudan novena, media pensión. Oste unetik lanun batea. Ta igande hartu gomen dao? Bueno, ba ondo, 2020-ko aste santuako orduan. Ez, 2020-ko. Hala ban, etxean pasabarko etxeo porra, maitia. Lastima. Baina bitartian zeu zer egin ez dakegu, ez da? Egin ze? Ba, umetxo bat edola. Zuketzen nahi tatxe izan nahi uz, Zin. Baina zaizea, Luis? A ber, Mondragon Universida? Bai, beira, leku bat eskatu nahi dut gure semeantzako. Zen bat urte? Guain dik ez da jaio? Elkarrik asko, bale. Ze? ¡Completo! ¡Ay!